Ni gau hartan, festaren gauean, apur bat aztoratuta nengoen. Jonekin moztu berri nuen. Eta mezu bat bidali nion gelara etortzeko. Komunaren ondokora. Zain egon nintzen, baina Jon etzen agertu. Etzen komunera joan. Bestela ikusi egingo nuen. Beraz, harenek gezurra esan dizu. Ergela naiz. Ametsik ez duena ez da oraindik bizi, eta zergatik ez bizi ametsa dena. Arazoak gainditzeko ez da regaterik, alabantzarik ez du behar argia duena. Ez gara soilik talde bat, haragia baino gehiago gara. Lauen geruta bost basa pizti, baina gorrotoak ez du zer eginik irabazi arte. Oztopo guztiei sartuko diet gola. Oztopo guztiei sartuko diet gola. Litroena ezin hobeto egon zen. Super ondo pasatu nuen. Eta zuk ere bai, ez dukatu. Bai, etzen gaizki egon. Ezen gaizki egon, lotxa guztia galduta ibiliz nienta. Sekula ez zaitut ikusi hain animatuta eta hainbeste txisparekin. Etzen nuen zu ematen. Ara, mil esker. Ez horregatik. Eta zu beste antxetate krisi batek emango zizun beldurrez. Eta ez zizun eman? Ez, Ikusten? Lasaitu besterik etzen nuen egin behar. Eta barre batzuk bota? Arene! Baduzu momentu bat? Bai. Zer gertatzen da? Jonek gezurra esan dizu. Ze? Jonek esan zizun festaren egunean komunera joan zela. Ez? Bai. Ba, ez da gia. Nola gizu? Alaitzek esan dit. Jonen zain egon zela komun ondoan eta ez zela inoz agertu. Baina zuk hori bat zenekien, ez da? Ziria sartu zen nidan eta nik sinistu egin nizun. Lerdo baten moduan, Sentitzen ditu. Ja. Eta ni zure barkamena eskatzen enizulako esan hasieratik norri nintzen. Wow. Dira, niari zegertatu zitzaion jakin nahian abil eta zu nireken jolasten ibilizara. Enun uste horrelako pertsona zinenik. Ato zer moz alaitzekin? Salduta utzen ninduen. Jo. Justu egingo zara, ez da? Alaitzekin gelditu nahi nuela esan izun, zer eta kalabaza eman zidan. Ez naiz posten. Bainera uste dut arrazoi zenuela. Zertan? Lagunekin gehiagotan geratu behar genukela esan zenuenean. Nik arko geratu naiz. Ja, ni zigortzeko. Esan izun arnasa pixka bat behar nuela, eta orain paso egiten duzu nitaz. Zetz. Fornai txapelketa batera apuntatu nahi sarean. Arrazoi zenuen. Sanago da tarteka lagunekin irtetea. Fornai txapelketa. Ados. Naiz eta irten etzaren asko irtengo.
Sari irabazitako ez duzen beste barre ingo. Animazitzaken nola bait? Esate baterako cheerleader planean sarean, beste neskekin batera. Bueno, neska duen bakar naiz. Ze sorpresa. Apa, zer moduz atzo Mikelerekin? Ondo? Oso ondo. Ba, poste naiz. Bai, berriz gatu gara. Serio zabitzate. Bai, egia esan neska itzela da. Ja bai esan izu, oso jatorra dela. Ez, baina benetan, neska erakargarria da. Beti dago posik, ondo pasatxa gustatzen zaio. Jo, ze ondo. Bakitxo, ez ondo pasatzera. Bueno, klasera no, beranduz baino lehen. Zer gertatzen da? Aimarrek badaki gezurra esan geniola. Etzinela komunera jun festaren egunean. Nola jakin da? Alaitzak esan dio. Egia kontatu behar diozu. Erotuen zea? Ez dit zinutxiko. Zuk egia esan eta berak ikusiko. Ez dute egingo. Jon gezurra esan dit ertzainei eta Aimarri zuregatik. Baina ez dut gehiago egingo. Zet pertsona klase hori izanen. Itxas, tia, non sartzen zara? Ba, azken aldian denbora esente pasatu dutzeniko atean. Zure zain? Ai, bai, tia. Jo, sentitzen dut, azken orduko gauza sortu zitzaidan. Baina gero geratuko gara, bai? Ba, sentitzen dut. Baina niri azken orduko gauza bat sortu zait. Egongo gara, bai? Klasera zoaz? Bai, Zurekin. ondo. Aizu, izugarria litran kontatu zen arrantza veganoarena. Bai, bueno, ni korrela ditzen diot, baina asmakeria bat da, Eta nola egiten duzu? Erraz, aitonaren kainabera hartzen dut, eta amoa jarri ordez, uretako kamera bat jartzen du grabatzen, eta batzuetan arrainak harrapatzen ditut igerian. Latza. Bai. Aizu, nahi baduzu joan gaitezke egunen batean. Benetan? Ah? Bai, bikain. Begira hau. Eskumuturrekoak. Bai, zein gustatzen zaizu gehien? Ez dakit. Opari bat egin nahi dut Mikeleri. Ja? Hain azkar? Oso gustora gaude elkarrekin. Ba, bi egun dara matzazu, Neri etzen idan eskumuturrekorik oparitu bi urtetan. Bueno, Mikele desberdina da. Beste ere bateko neska. Ja. Gauzak oparitzen dizkiozun erako neska. Bai. Beaekin nagoenean, zera da, gabonak izango balira bezala? Lertzen? Badakizu gabonak horrotu ditu dala. Ez ezerratu elatz, baina gu elkarrekin gondenean zera zen. Zertzen, Gorka? Nik esango nuke erosoa. Erosoa. Orain gauza desberdin bat sentitzen dut. Bai, harrapatu dut. Gabonak direla sentitzen duzu eta zu olentzero eskumuturreko koparitzen. Zerretu egin zara? Ni? Ta zergatik aserretu beharko nuke? Ez da ez gertatzen pikatu egin bazara, Zazpikutara. Bueno, ez dakit zer esan dudan. Ba, zer ere ez? Ez duzu zer esan. Ego berrioan, Gorka. Zer nahi duzue? Egia kontatu. Festaren egunean egon gelatik irten nintzen. Baina nintzen komunera jun. Badakit.
Lorategira jo nintzen.